baina, bueno, partidu oso garrantzitsu bai bi taldentzat, egia esan. Ederki, baloia ateratzeko press Linklater. Daramatza urte batzuk gizon honek, Getxon, Bai, eta Espainiko seleziokin ibili da azken aldine, bai. Espainikin debutatu zon, bai 15 eta bai 7-akin. Eta oso jokalari interesgarria, bai. Aztibili behar. Oraingoan Ordiziaren baloia. Dani Krole gostigoz aurrera, zerura baloia, arazorik gabe. Harrapatu baloia Getxoko jokalariak, honek ere ostikoz, aurreratu. Asier Korta joan da baloiaren bila, ez du lortu, Getxokoak bai. Lurrean baloi hori atera nahian dabil, bederatzi zemaki Aranguren dugu baloia atera duena. Baloia mugitu, Zulo bila dabil, zongi Ordiziarrak hor. Eta garrantzitsua izango da, betikoa, aipatu duzu, demoraldi irregularra Ordizia izaten ari dena. Eta gehi bat hortxe somatzen dugu ez, defentsako tentsio horretan, ez? Egun batzutan talde ikaragarri intxufatuta ikusten dugu, eta beste batzutan, pixka bat, biendolas pasar, esaten dena, ez? Bai, nik uste psikologikoki ez gala ez dugu ondo eusten partidun norantzkoi, eta orduan galtzen hasten bagea, eta gaina furte galtzen, ez da lehen genduken Ordizia, bai. Hori da, lehenko kemen hori, ez? Buelta emateko hori da azkenen, lider falta hori, esan nahi dut. Talde ona daukeu, talde bat geha, baina liderrak falta die. Ez, lehen hau Bilerma, Jones Aier beziena, esan nahi dut. Hori da, bai. Momentu okerrenetan... Belaunaldi aldaketa bat egonda, eta oraindik, eta normala da baita, ez? Gazteak leku hartzen joan bar dira, eta hori ere etorriko da, ez? Barbi, hori nik uste talde guztitan ikusten dela, ez? Ez da kapitain garrantzitsu bat edo talde garrantzitsu bat juten danen, gaztek ez dien egun batetik bestea... Batetik bestera ez duzu sargento txapela hartzen, ez? Bueno, zigor golpea, Getxo artearentzat, eta Linklaterrek botako du. Denbora hartu du, baina kanpora joan zaio eta begira, ederki, hutsna. Eta egia esan bada beste kontu bat, azkeneko asteetan gure kale egiten ari garena, ez? Ostikoekin nahiko asmatu ezinik gabiltz, ez? Bai, ez, nik uste Madriden bai gertatu zala... Eta aurrekoan etxean ere, bai, hiru bat edo kale egin genituen. Bueno, ea gaurkoan, finago, gabiltzen eta bexat. Espero deu. Eta konfidantza hartzen joaten diren baita ere, ostikoak botatzen dituztenak hori ere garrantzitsua delako. Erasoan Getxokoak, baina tuxera joan da baloi hori. Eta irriz egin du, gaurkoan oraintxe ez da egite uriari duen, baina bai, bota du eta ederki gainera eta zelaia bera ere gaurkoan ongi guztita egongo da. Koriak aterako dututxa, zaleak hasi dira, hemen animatzen. Beharrezkoa da, eta beharrezkoa da hori taldearentzat, bai jauna. Joan Tudela baloi hori berreskuratu nahian, ez du lortu. Ongi Ordiziarrak hor, bai jauna, ederki baloia berreskuratu, zatzera, Dani Krolentza, Dani Krolen mugaututzeari, Josef Jadar aurrera egin nahian, lurrera joan da Irundarra, berreskuratu egin dute baloia, ongi mugitzen ari dira Getxokoak, baina Ordiziarrak ederki antolatu dute pare eta parean. Arangurenek baloia atera, aldamera, lastima, horrostikoz, aurreratu nahi izan du. Jasforre, baina ez, epaiak jokoa geratu da zuen. Bai, pase oso arriskutsu egin dobe haien apertura uste izan da, Linklater. Bai, arriskatu egin da. Ia Dani Krolek laburtu da, egizan, bai. Bai. Ez, askotan jendek arrisku hartzen do, limiten itea pasea, eta pase oso zaiek, baina, bueno, azkenen batzutan ondo ateratzen da, beste batzutan oso gaizki. Gaizki ateratzen bada, nola usartu zara hori egitera, baina ongi ateratzen bada, begiratzen pasea egin duen, ez? Hori da. Kirolak injustizia horiek izaten ditu. Partidaka lehen melea izango da, eta egia esan, Ordizia denboraldi honetan ondo egiten ari den gauza bat azpimarratu beharko bagenu, meleak eta aurreko lan hori da, eta begira oraintxe ez, zein errez bota duten hori, naiz eta baloia Matotok atera duen, eta nik uste nabarmentzeko aurtengoan, ez? Aurrelarien lana, ez? Bai. Oso bizkorra atera da baloie, baina ja gindoa zen aurreaka. Behaien mele bat, behaiek sartutako baloie, eta baloie lapurtuta gaina. Eta hori ere, aipatzen duzun lan psikologiko horretarako ere garrantzitsua. Ikustea, ez, aurrean duzun taldea, aurreko lan horretan indartsu da biela, horrek ere nekatzen du. Aurrera, baloia, presiera zufal, Kaskorroia kanpora joan da,
Baina ederki, metro batzuk egin ditugu. Beraien 22 barruan kokatu gara. Beraien 22 kanpon. Kanpoan azkenean, bai. Eta garrantzitsua da hoi, barrun balin bazen baloie, direkto aldute bota kanpora, baina orain nola kanpon geratu da, Jokua egin barko dut, edo jokora joan barko dira. Bai. Ederki, Koriak aterako du berriz ere. Bi taldeak leku hartzen. Nik ikusten egala ordizia bat, defensan oso gogor, oso sendo, ez? Eta bai baloiek lapurtzen, gaina nik uste gaur oso garrantzitsua izango dela, defensa on bat ikustea, presio askokin. Eta gian, etxeko azkeneko partean ikusi ez genuena, ez? Aurrera begira asmatzea, ez? Atzean ondo egotea garrantzitsua da, baina puntuak sartu behar dira partiak irazteko. Cory Simpson baloiarekin lurrera joan da. Laguntzara talde osoa. Richard Moagututiak harrapatu du baloia, ederki Samoarra aurrera egin naia, baina harrapatu dute hor hiruren artean lurrera joan da. Eta Lomax aurrera, Zelanda berritarra aurre lurrera, pixkanaka metrak egiten dabil ordizia. Atzera Mikel Aizpuruak da Nikrolentzat, lastima ies egin du baloi horrek. Baina aurrera jarraituko dute. Ongi hor, Asier Korta baloia berreskuratuz. Lurrera joan da ordiziarra ere. Atzera Mikel Aizpuruak, ostikoz. Cory Simpsonek. Harrapatu du Getxoko jokalariak. Beste aldera mugitu dute jokua, Zulo bila. Ongi Richard, Moagututia. Erasoak eratuz, amaika zenbakia zen. Rodríguez, lurrera joan dena, Arangurenek mugitu du baloia berriz ere. Bai. Bizkorratera du oso ongi Asier Alvarez Deulate. Erasora, metro batzu egin ditu hor. Eta ongi ikusten du ordizia gogoarekin. Eraso jokaldi ederba gauzatzeko eta horretan dabiltza lan horretan. Berriz ere Mikel Aizpuruak atzera, Josef Jadar. Ongi utzi dio baloia. Asier Alvarez Deulateri lurrera joan da ordiziarra. Bentajakin gare gaina, nik uste jokoz kanpokon gatik. Baliatu garran gaude aukera hau. Drop bat, nik uste ona izango zala ere baita. Aukera balin badago. Noski baietz, hortxe. Berriz ere baloia mugituz, ongi Cory Simpson. Ies egin du bai jauna. Lastima harrapatu dute errazkenegunean, ezin du baloi hori galdu. Ongi Mikel Aizpuruak, atzera. Josef Jadar, Richard Moagututiarentzat. Zaila da leku egietan Samoarrak geratzea, baina bota dute lurren azkenean. Aukera polita Pordiziarentzat, etxegun barra gainean eta geratu du jokoa. Epaiak, lastima, Habana, bai. Ai, hain gertu dagoenean marra hori. Jokoz kanpoko apitatu du, bentajakin nola geren. Hala ere, nahi dutze zaitu oso garrantzitsue, pazientzikin hartzea. Behin area iristen ganen... Kontuz hor! Etxegua! Ikaragarria, bizkor atera du Phil Hasforrek, etzuen inork espero. Eta gu ere despistatuta harrapatu gaitu. Eta egia esan Philek badu esperientziari, ez? Egozein momentutan erabaki ezberdinak hartzeko gai da. Eta begira. Bai, denbora asko da maki kiroldonta jokatzen, eta nik uste esperientzik hori ematen dizu, ez? Gradu bat gehiago. Bai, eta Phil bezalako jokalari batek, bai, egia esan, bai dauke puntu hori. Esperientzik eman dago puntu hori. Bai, jauna, gaurkan puntu horrek 5 puntu eman dizkigu. Ikaragarria benetan, eta badoa, Danny Kroll, eguneko lehen ostikoarekin. Ea, australiarra gaurkoan nola... Ongi etorri zegoen, ongi gozalduta. Bai, bere hankan puntu behar ditugu. Hori da. Hartu dezala behar duen denbora. Ondo, Phil, ondo! Ez, makinean jodu eta makinean jota gero ez genekin sartuz edo atera egintzen, baina ez da sartu. Egia esan etzen ostikorik errozena, hori ere esan behar da. Baina, bueno, ikusten da gintzet punterie desenteak. Hori da, bai, eta esan bezala, angulo horrekin ez da ostiko erreza. Lastima kale. Eta beno, 5 eta 8 markagailuan Pordicia horretik. Hala ere garrantzitsua iruditzen zait, lehen hau nola esan dizuta, Habana nola indeun saiotik metro batea. Askotan, behaien 22 iristen ganen, faiatzen dugu horrekin.
azkeneko pasearekin edo azkeneko golpe horrekin, ez? Pazientzia behar da, behin behaien 22 aurrean zaudenean ere pazientzia behar da, ez? Askotan ematen du distantzia horietara edo marratik hain gertu zaudenean gauzak zirte edo zarte egin behar direla, ez? Bai, hoi gertatu da, azkenen, ez? Hor, pikan gol, eta lehenengo iritsi, da azkenen, Eta agian hor ere pazientzia pixka gehiago behar lasai hartu, ja metro batea zare. Hor gauzak jarri asko egin da duzu, ez? Bera da urduri egon behar dena, ez? Hori da. Ederki, bost eta huts, esan dago, 10. minutuan gaude lehen zati honetan, eta oraingoz behintzat, nik ustean Portizia gauza gongi egiten. Aipatu duzu, defentsan konzentratuta, Etxioarekin, eta begira, aurrean bat izan dute eta baliatu dute, beraz ergi. Eta oso indartxu berriz ere melean. Ordiziarrak lurrera joan da, hasierra bat deulate, baloi atera nahian dabil, tzatzera, Dani Kroll, ostikoz. Arazorik gabe harrapatu du. Windormek baloia, ostikoz aurrera. Ordiziarra baloia, Asier Korta, azkenean Mikel Aizpuruak harrapatu du. Windametaz, behaien zageroa, oso gauzanak entzuten diela. Behaien fitxaketak... Aurtengo fitxaketa izan da? Bai, eta 13, Bailey, hemen egondakoa da, eta baita oso jokalariena. Behaien dauzkean 3 fitxaketak 3 darbenetan, 10, 13 eta 15, oso jokalariena. Jokalari honak, ez? Bari gure filosofia berdin, azkenean ez, kanpotik etortzen direna, jokalari honak izan daitezela, eta lana ongi egin dezatela. Hortxe, molbidez aurrera egin nahian, Getxokoak, baina ongi ari dira Ordiziarrak, aguantatzen hor. Bi taldea bultzaka, pixkanak ari dira aurrera egiten, Getxoztarrak. Buelta eman du Molorrek, baloiarekin jarraitzen dute, lurrera joan da. Oso lan hona hor jaunekin dona, erditik sartzea, barruaino. Molde barruaino. Kontuz hor, oso ongi Asier Korta baloi hori berreskuratuz. Beste aldean bakarrik zeudelako Getxoko bi jokalari, Etzegoen ongi banatuta hor espazioa. Dani Krollek aurrera egin nahi izan du, lurrera joan da baloi hori hortik ateratzen dugun, eta presiera joateko aukera dugun, ongi Kori Simpson. Ostiko, ezkerrez, urrun. Eta bueno, urrundu dugu apur bat behin ipein. Arriskua, gogoratu, bost eta huts, 12. minutuan gaude. Altamiran, Portizia eta Getxo arteko partidan. Rugby munduan, lehen mailan, babesak eta patrozinioak eta asko aldatzen dira, hauek gu kanporekin bezala, artearekin badaramate denbora, Bai, urte dexente, nik uste, azkenen patrozinioa afizionatu batek bezala, esan nahi dut. Rugby bezalako kirol batek engantzatzen zaitun bezala, patrozinioa nik uste azkenen... Patrozinioak ere fideltasun hori behar du, ez? Bai, ez, nik uste ere patrozinioak behake enpresa horietako jendea etortzen daren nik uste eta kirolak behak engantzatzen dela, ez? Ez, galare ikusten dugu, ez, San Boiana eta Santander adibidez hor patrozinatzaile berriak eta sartu dira, eta batzuk azkarralde ere egin dute, Ederki, Baiokoak aurrera jarraitzen du, eta zer gertatu da hor? Ez dakit, baina Joan Tudela deitu do, nik uste. Bai. Ez dien txartelik ateratzen. Ez dut uste, lehenengo abisua izan da normalean, ez? Eta holako jokaldi bat ez dala ezer ikusi, ni behintzat ez dut ezer ikusi. Bai, ez nik ere zorratik galdutu dizut. Baina izigor golpea. Bai, izigor golpea izango da. Linklaterrek baloia esku artean. Eta berriro gure zelaia. Bai, berriz ere, presiora. Bai. Joango dira. Bueno, zuzenean, kanpora bota du, tuxe izango da. Nik uste aipagarria dala bai meletan eta bai tusetan delanterok iten nahi dien lana, ez? Tus pare bat uste lapurtu ditugula, mele bate bai, esan nahi dut. Oso lan garrantzitsua egiten dute. Nik uste aurten hobetoen egiten ari garen lana aurrelari kontu dela, eta begira ez, azken urteetan Ordiziaren indarguna ez da hori izan, ez? Hain zuzen, 3 laurdenak izan dira, ez baloi azkar mugitzen zen talde bat zen, eta begira, aurtengoan aurrelariak dira destakatzen ari direnak, eta hori garrantzitsua, talde batean guztiek. Bere momentua izatea, ez? Ederki, erasoan orain, Getxo arteakoak, Aranguren baloia atera nahian, ongi hor, Boban Lomax, arazorik gabe atera dute, Windham, lurrera joan da. Oso ondo Joan. Joanek baloie retenido pitatu do, Joanek baloie lapurtzea junda, eta lurren zeona Windham, ez da baloie askatu.
Eta oso garrantzitsua gure 22. Baloi hori berreskuratzen. Kanpora jutea. Ba hostikoz, eta kanpora. Zuzenean. Haze hostikoa, Ba bai. Beraien zelaien jartzen gaia, gurea da posesioa gaina. Ia, pixa bat gehiago irauten duen, aurrekoak baino. Ez? Bai, Hori ere, oso garrantzitsua da rugby. Garrantzitsualako hori da, eta zelai Posesioa jabetza, izatea. ez? Eta beraien zelaian egotea, ez? Bai, baina batez ere posesioa. Baloia Posesioa, bai. Oso garrantzitsua da. Bestek ez dalin bauke posesioa ez zindue... Bai, baloi gabe ez finean. duzu punturik Hoi da. egin, hori. Bueno, hala ere, aipatzekoa da, Argentina bezalako selekzio batek baloi gabe jokatzen dola. Baloi gabe. Baloi gabe, bai. Behaien filosofia hori da, ez? Defensa, eta lapurtzen dutenen baloia, ba, egiten dize pin-pan. Eta horrela, kontraera soan edo etortzen dira puntuak, ez? Bai, oso politxe da Argentinan partidu bat ikustea rugby zalentzat, ze ikusten ez dugu oso talde koordinatue, linean oso migotzen die. Taktikoki oso ondo landutako taldea, ez? Oso defensa gana, bai. Eta gaina bihotza jartzen dute, Argentinok. Badakit nola dien. Egiten guztian, ez? Bai. Bai, esan hori ere polita, ez? Kirol guztietan daudelako joko ulertzeko modu ezberdinak, ez? Ni uste bai futbolean, bai saskibaloian, bai eskubaloian, ez? Badaude jokatzeko moduak, ez? Bai, eta horregatik, azkenen kirol guztiek daukea, oso politxe diela taktikoki. Ulertzen dezunen... Azkenan zure izaera, zure jokoan ere islatzen dela, ez? Ba, hortxe Mikel Aizpuru atzera baloia botaz, Dani Krolentzat, ongi ostikoa, ongi bota du, Kori Sintzon zijoan baloi bila, azkenan berreskuratu du, eta txegua. Bai, ez da, Iker? Ez, linierak altxatu do banderina. Lastima, nik hemendik esango nuke sartu duela, eta bai, protestan da biltz ordiziarrak. Bai, baina ez dakigu zapaldu don, edo hori da, linea zapaldu do, bai. Baina bai, neire iruditu zait. Barruan sartu du, baina egia da, egian hankak kanpoan izango zituela azken urratxori eman duena. Bueno, tuxa. Beraien ogoia barruan, bai jauna, leku arriskutsu da beraientzat, Kori ateratzeko prest. Hor ikusten dugu, lehenengo torreta hortan, Jon Barandiaran. Oso jokalari interesgarria. Sorbalda aterazon. Lehen urtean izan zioen aukera batzuk hasira, baina minartu zuen, eta kostatu zain itzultzea. Sorbaldakin, bai beti izan do Sorbaldakin arazok. Eta baina oso jokalari ona. Ba beti edozein partidutan beti esaten nuna, ez? Xabi Lerma bat egiten zona, esan edet zazpi bat ateratzen dizu partidun, beti nota berdine, baina hor gale. Beti, nota errekin, bai. Eta gainera, goratu ezagun, Lazkauterra etxekoa da, eta altura du, gorputza du, etorkizunerako jokalari garrantzitsua izan. Bai, nik askotan ikusten detenen Tuxen goratzen dit, imando iruarritzea. Bai. Ez, Tuxen erreztasun, oi? Azkenen pixu gutxi, altue, eta venga. Bere lekua hori da, ez? Goraina, bai. Ederki, mol bidez ordiziarrak aurrera egin nahian, eta ederki ari dira gainera, asko gostatzen ari zaio getxo hori erasori geratzea. Biratu dute mola, aurrera jarraitzen dute ordea, ordiziarrako oso ongi bau Galdomax. Lastima gainean zegoen dagoeneko, baina geratu dute. Zelanda berritarra, lasaitasuna eskatzen di Ikerrek eskuarekin. Pazientzia, oain pazientzia behar ba. Eta horretan ari dira. Pixkanaka aurrera egin nahian. Entxigu ateratzen dugun jokaldi honetatik. Oso ongi hor Mikel Aizpuruak. Eta bai, orain bai. Entxegua eta Mikel Aizpura izan da, ez da? Bai, Mikel. Oso ongi, berak atera du baloia, mol horretatik. Tartea bilatu, biren artean sartu. Askotan oso garrantzitsu da, medio melekiten duen, jokue oso trabauta da, pikan goben ez dezo abantzatzen, medio melekin ateratzen zea, eta dauzkezu delantero bat eskubin, beste bat ezkerre. Bi posibilidade, edo zujutea. Edo tartetik sartzea, hori da. Ez, eta bera da azkenean jokua ganatzen duena, jokua erabakitzen duena, ez? Aipatu duzu pikango bidez ezin dugu, beste aukera bat bilatu behar du, ez? Edo baloia atera, aipatu duzu bezala, edo aurrera joan. Askotan normalena dalako, delantero bat sartzea, ez? Orduan, medio mela atera eta delantero bati eman. Orduan, azkenen beste taldeko espero do, eta hankatartetik sartzea. Horixe egin du, Mikelek, barruraino sartu da, eta 10 puntu, Anpordiziak dagoeneko, lehen zatiaren erdira iristen ari garenean, eta badoa, Dani Kroll, ostikora, hau aldekoagoa du
printzipioz behintzat, eskubia bai da. Alare... Ea, ala, zer egiten duen, Australia. Oso iskinean dago, Bai, ez da erreza. Horrekoa zailagoa zen, eskubiarekin, koño. Ba ez, lastima. Nahiko zuzen zegoan, ez zuen itxura txarra ostikoa, baina ez da sartu. Eta 10 eta huts, jarraitzen du Anpordizi aurretik Getxo Artearen aurka. Gogoratu Euskal Derbia gaurkoan Aldabiran bizitzen ari garena. Eta partida garrantzitsua, bi taldeak hortxe, 7, 8, 9 postu horietan daudelako pilatuta eta Anpordiziarentzat garrantzitsua izango zen partida irabazi eta puntu tarte bat hartzea beko talde horiekin. Joantu dela baloiarekin aurrera egin aian, lurrera joan da, laguntzara da Zordiziarrak, Mikel Aizpurak atzera, Dani Krolek ostikoa. Guindamek hartu du baloia, ongi utzi dio, 14 zenbakiari, Garate dugu. Aurrera egin aian Zebilen. Baina jokoa geratu dute. Orain bai 20. minutuan, lehen zatiaren erdian gaude. Eta zigor golpea izango da. Bai, Richard, han Samoa aldeko, Samoa, Fiji, holako isleño horiek beti daukea ohitura oso altu plakatzeko. Eta norbaite pixkat makurtzen bada, azkenen... Arriskutsa izan daiteke. Bai, eta partidu askotan ikusi dugu, ez? Richard pixka gora juten, eta bai, apitatzen dizue plakaje alto, eta zigor golpea. Ba, begira, magietara bota beharra Tuxaren bila jotzea erabaki dute. Eta hori da kostite direlako, 10 puntu garela tartean, eta tarte hori txikitzen joateko entxegu bat behar dutela. Arazori gabe oso ongi Tuxean Getxokoak. Baina oso ondo derrun batu dugu, Atera nahian. Ongi Ordiziarrak defentsan, aurrera egin nahian Getxoztarrak. Lastima hor, atzera pasea bota du. Joan Tudelari jodio baloiak. Bitaldeak baloia erresuratu nahian, baina beraiena da, Linklaterrek ongi. Guindamentzat, Guindamek aldamenera Garateri. Lurrera joan da Garate. Aurrera egin nahian jarraitzen dute. Getxokoak, ongi berriz ere baloia mugituz. Linklater, hor lurrera joan dena. Oso ondo bogan, plakaje oso ona. Egia esan, lan bikaina egiten du. Hau ere bada, lehen aipatu duzuna, egunero hor dago, honek ez du kalerik egiten, ez? Bai, Agian lan zikina da, ez da ikusten, ez rubi... Bida berriz beste plakaje bat. Ba hori, eta rubia gehiagi ulertzen ez duguna ez gara konturatzen egiten duen lana ikaragarria da. Bai. Eta postu zaila gogoratu, Urteak pasa ditu Ordiziak hiru bat izan nahian, Ignasekin lortu zuten. Bai, ala ere... Hobeto egin zuen bere lana eta... Bai, ala ere nik uste dut, dare dela 2-3 mota, gutxi gora bera. Azkenen bat dezut bogan, lan zikin egiten dola, melea oso ondo aguantatzen dola, eta baita melea irabazteko erabiltzen dana. Eta gero daukezu, Ignas bat, goratzen Keso Milo Lotonga, pasatu zen jokalari teknikoa, bai, teknikoa, eta bai, gehiago fisikoa, ez? Esan nahi dut, joku irekin, esan nahi dut, velozidade horrekin, bai. Joku gehiago, baina gehiago mugitu dezakena. Eta orduan, fitxaketa iteako orduan, pentsatu behar dugu. Zer nahi deun. Hori da. Eta garbi zuten horrelako norbait nahi zutela, ez? Keso Milo jokalari hona zen, baina etzen taldeak behiatzen zuena, ez? Nik uste dut, bi edozein motak balio digula, ez? Baina da, fitxaketa egin baino lehena, pentsatzeko gauza bat. Ze motatakoa nahi duzu. Eta duzun taldearen arabera, eta hor kontu asko daude, baina onartu hartzaio Anpordiziari fitxaketekin normalean asmatzen duela. Oso arrakasta portzentai altua duela. Eta azken adibidea begira, Kitschhoff beraz, berandu azaldu da, eta basapizti ikaragarria eta hau ere, lana oso fin egiten duena, ez? Oso jokalari langilea gainera, serioa, ez? Bai, eta nik uste garrantzitsuna dela tonteri gabe. Hori da. Dauzke bere 30 urte, eta hori tonterik ez du balio. Hori da. Badaki zer da honemen. Eta egia esan, hori berandu etorri zen, baina ikaragarrizko maila ematena da. Badoa Linklater. Eta nik baiet esango nuke arazorik gabe. Ba ez da ere!
Ez da gaurkoan makinetara zuzen botako duenik. 10 eta 8 jarraitzen du markaioak. 24. minutuan. Eta esan dagoa, ez? Kitschhoffez, janoz ari ginen. Denbora zeraman taldeak lau bat bilatzen, egin bat Xabi Lermak eta talde utzi zutenetik. Eta joño, berandu etorri zen, berandu iritsi zen, baina ikaragarrezko maila ematen ari da, ez? Bai, jokalari oso ona, eta bueno, pertsona bezala eta taldekide bezala, ez? Izugarria. Ba, oso ongi hor Mikel Aizpuru, eta baina hori sohorratzegoen. Ongi joantu dela hor, kasurik ez egiten. Bosniak eman dion bultza da horri. Zentzu askorik entzuelako. Baina hor rotz mantentzea garrantzitsue. Bai. Olako situazioetan Rubi kontakto kirola da eta engantxek beti ongo dira. Beti. Ergi, guretzako tuxan, Mikel Gartzia Naparra prest, baloi ateratzeko. Ikusten dugu Ordiziako jokalariak dagoeneko beroketak egiten ari direla. Eta oso ona, badoie lapurtu dugu. Ergi, ez bukatera dugu. Bai, arrazoi. Tuxia berriz ere. Mikel Gartziak aterako du. Oso ongi hor, begira, eta bitxia, Tuxia atera horretio joantu dela joan zaio eta zerbait esan dio, eta berak hartu baloia inorrak esperotzen lekuan, beraz. Ongi ulertu dira horrez. Bai, nik uste hitzein dako jokaldi ezala. Ederki, Phil Hashford baloia ostikoz aurrera bota duena. Guindamek hartu du baloia, aurrera egin nahi handabil. Getxoko atzelarea, baina lurrera joan da. Ongi mugitzen ari dira hor getxokoak, beste aldera. Lurrera joan da, 6, emakia zen, ez da? Ez, 5. Zabala. Bai, Jon Zabala. Ni baino urtebete gaztegoa. Ah, bai? Bai. Joño. Bai, 121 kilo ni uste pixatuko ditula. Joño. Ondo azkaldutako du hori orduan, Jaten onde bandi etxan egia esan, bai, ikusita, ez nuke esango, hain gaztea zenik. Beraz, behira, ipatu zuen hau ere arrobi indartxoa dute ezta, eta badoa bere fruituak ematen, ez? Bai, nik uste, bai Labin, flankerra, gaur jokatzen ez da lesionatuta uste da hola Iker Labin, bera nahi ere bai talona ez da jokatzen dona. Bik Espainiko seleziokin ibilita, gero beste flanker bate bai Inigo Calvo, Nebu lesionauta ere bai, eta esan arrobi potentea bai. Bai, delanteran gehiago, irudordenetan baino. Bai, horrekaldean gehiago. Bai, esan guztu ematen du, horrelako taldeak ikustea, arrobia lantzen dutena, kanpo ordizia bezala xe, eta begira guri atzekaldera trentzazkigu jokalari gehiago, ez? Bai, bueno, nik uste bi arlotan, ez? Ongi hor, Richard Mogoteotia baloia horresuratuz, lurrera joan da. Lurrean amaitu du hor talde guztiak. Epaia jokoa moztu du, 30 minutura iristen ari gara, eta goratu, 10 eta huts, hanpo ordizia. Aurretik, Phil Hashford eta Mikel Aizpuruaren entxegu banarekin. Eta, aipatzekoa, talde bakoitzak, 2 ostiko kale egin dituela. Bai. 3, agian, getxok. 2 behintzat bai. 2 seguro, bai. 2 seguro, eta ordiziak beste 2 baita ere. Eta gaina azkenekoa, erresa. Bai, azkenekoa zuzen zen, eta esan nik emendik ikusita, apustu ingo nuke sartu egintzela. Bai. Perspektibak jokaldi txarrak egiten dizkigu askotan. Sartu baloi Arangurenek. Matoto zigoan baloi azkenean ostiko zenbakia Rodríguezek bota du. Aurrera egin nahian da beltz getxokoak. Esan lan fina egiten ari da gaurkoan. Oso ondo. Anpordizia defentsan. Asier Alvarez deulate. Ikusten da. 10 eta huts. Asier Alvarez deulate berriz erretenidoa. Olako zigor golpek lortzea oso garrantzitsua da ekipontzat. Defensa ona, eta azkenen Eta baloiarekin amaitzen duzu, ze defentsa hobea. Ongi hor, lastima! Bazigoan hor, gure Zelanda berriko gazela berriz ere. Berari gustatzen zaion bezala, marrari itxatxita, asko zabaltzen du zelaia Filek. Baina hor baloia iskinak egon da eta azkenean
Atera egin da, baina egia esan ongi harrapatuta zuen, Ez dakitena da, kanpon hartu alin bado baloia, nola zigor golpea zan, guretzako izan beharko zen baloia. Baina nik uste linierak ikusi dola, barrun hartu dola baloia, baina atera egin dela, bai. Bakori Atutxa ateratzeko pres, bi taldeak, hortxe ditugu, Jon Barandiaran, lastima, Matotok hartu du, Bultzaka, bi taldeak, ongi hor, Ranpordizia, epaia izketa ari da jokalariekin ez dakit zertan dabiltzan, atera du baloia, Arangurenek azkenean, ongi hor, plakajera, Ordiziarrak, maitea egin dio, Richarrek, ongi horria, lastima, kanpoan eman du botea, lastima. Oso ideia ona, Bai. Askotan ikusik izan dugu jokaldi hoi. Bai, File bere velozidadea aprobetxatzen, Ostiko gota, korri egin eta ez da despistatu da harrapatu, bai, egia esan saiatzen dira jokaldi horrekin. Keinu hori egin dio Filek Mikeli gustatu zaiola, baina lastima, ez duen nahi genuen emaitza izan. Tuxa berriz ere, leku berdinean, Koriak aterako du, eta berriz ere gertura ateratzen duen, aurrera joaten den. Atzera horrengo honetan, lastima! Harrapatu du, Labinek. Lurrera joan da, Arangurenek atzera, Linklater. Windham. Ostiko txarra, nik uste dut. Kori Txintzonek ostikoz. Linklater berriz ere, alde batetik bestera gabiltz, ostiko honek, Mikel Aizpuro baloi bila. Bote asko azkenen harrapatu zelai barruan. Ostikoz botako du Mikelek ere, ostiko ona. Labinek, oso ongi Labine hor hankan eman baina, ies egin dio baloiak. Eta hori abana da. Ostiko ona Mikelena egia esan, oso ostiko ona, bai. 10 metrotik. Eta indartxu gainera, Eta ia kanpora atera da. Bai. Hor interesgarri izango zen, direkto ateratzea kanpoa, azken finen 22 barruntzare. Hori da. Baina, bueno, lortu deunare ez da baizka. Ez da txarra ez. Batuxa, Anpordiziaren zait, da igusten dugu, Anpordiziako bakarrik ez, Getxoko jokalariak ere beroketa lanak egiten ari direla, eta ziur bigarreko taldea mugimendu bat baino gehiago ikusiko dugula. Lastima! Joan duela baloia harrapatuko zuela zirudienean, Getxo harrapatu du, alare berreskuratu dugu, Jano Gitschhoff, Ego Afrikarra aurrera egin nahian, hor baloia azkarra askatu du, baina nik uste begiratu ez duela egin norbait ondo antzuen, gure da baloia ala ere, aurrera egin nahian, oso ongi hor, indarrez, Jon Barandiaranen bultza nabaritu da hor, bost emakia Zabala aurrera egin nahian, joño, eta hori zure adinekoa da, Bai. Ez garela guztiok berdin azten, Hortxe, aurrera egin nahian Anpordizia berriz ere, Asier Korta, Gostiko aurrera, lehen zatia amaitzen ari zaigu 8 minutu besterik ez dira falta, 10 eta huts Anpordizia aurretik. Ongi Richard, mogututia aurrera egin nahian, zaila Samoarra, abiadura harrapatzen duen gelditzea, baina bota dute azkenean. Miguel Gartzia aurrera egin nahian, Navarra, lurretik bueltaka, metro batzu egin ditu, Mikel Aizpurak atzera, Dani Kroll, honek hori Simpsoni, hori Gostikoz, idea etzen txarra, baina ez dira ulertu hor. Matoto baloiara kin aurrera egin nahian, Jano defentsan oso ongi, baita Fil ere. Bentajarekin. Eta abantaia ez? Bai, abantaia genduken eta zigor golpea pitatu do. Nik uste izan dela, 14 behin plakatuta, ez jutea, bai, raketik. Hoi beti komentatu dugu. Esan nahi dut, oso talde asko egiten duten gauza bat da, plakatzailea bertan gatzea. Lurrea ere idan jokalarin gainen ez. Eta azkenen baloi ateratzeko, asko zaila. Kendu egin behar dute bere zortik ez. Eta berez plakatzailea, plakatzen do momentun, lurrea ikutzen do momentun, raketik juenin behar da. Askatu eta alde. Badiru Ostikoaren alde, egin dutela Ordiziarrek. Eta Danik asmatzen duen eta konfidantza pixat hartzen hasten den Ostikoekin. Bai, 6 minutu falta die lehenengo zati bukatzeko eta 13 gutxu bat. Markagailu polita da ez, matxena dira joateko. Batez ere, Getxok punturik ez sartzea, oso garrantzitsua.
Hortxe Danik Rolen ostikoa, eta ez jauna, ez dago asmatzerik gaurkoan ostikoekin. 10 eta hau txanpordizi aurretik, eta Igerrek esan duen bezala, 6 minutu besterik ez zaizkigu falta, lehen zatia maitzeko. Baloi ateratzeko prest Getxokoak. Lin Leiterrek harrapatu du. Eta hortxe ostikoa, luze. Danik Rolek hartu du zuzenean. Honek ostikoa zerura. Oso ostiko ona. Taldeak hor, lastima, ongi hor. Oso ongi, Jon Barandiaranek. Zer, Habana. Zalantzak, ez da? Ez dakit nik. Askotan bi jokalari saltatzen badu baloien bila eta baloia ateratzen bada, Ze punturaino ies egin duzu zuri, ez? Bai, ez dakit. Eta lastima gehi bat, ondoren Jon Barandiararen mugimendua gustatu zait. Aipatu duguna, beso luze horiek, aurrek urtean Jamie Txinmanekin ikusten genuen askotan, ez? Bazirudien 3 gainean zituen eta alare besoa atera zezakeen eta paseon bat eman, ez? Hori beso luze horiek albideratzen dute eta Jonek oso ongi egin du horrez. Helduta zuten dagoeneko, baina Asierri eskura eman dio pase bat, ez? Bai, azkenen beso luze hori atea eta baldoie pasa, bai. Oso garrantzitsue jokue jarraitzeko. Hori da. Bai. Eta hor ez dakit zergatik pitatu zigor golpea. Bai, batzai gustatu. Ez, askotan, derrumbatzen da lehenengo melea, itzeiten dezu pilierrakin, zerretatu da ezakit zer, eta berriz. Baina lehenengo ja zigor golpea pitatzea ez dakit. Zerbait ikusiko zuen, eta bai, aurrera bota dute, eta tutxa izango da. Eta begira, 3 minutu tardi geratzen dira lehen zatirako, eta aukera bat behintzat izango dute. Getxoztarrek atxeen aldira punturen batekin joateko. 22 marra gainean iaia izango bai dute tutxa horrengo honetan. Koria, baloia ateratzeko prest. Matoto aurrera, atzera da azkenean baloia. Ongi, oso ongi mugitu dute Arangurenek Lin Leiterri. Lin Leiterrek aldamera. Guindami. Honek ere askatu baloia, ies egin diete hor. Eta bai, Habana, ez? Nik uste ala ere, defentsa oso ona. Oso ona, arrizina, bai. Egia esan gaur fin da biltza eta aipatu duzuna, markailua hutxean balin badago, zerbait jatik da. Aipatu gu, jokalari onak dituzte eta ikusten ari gara, baloia ongi mugitzen dutela, baina ari da, hanpordizia lortzen, kontran punturik ez izatea eta hori gauza handia da. Melea izango da. Aipatzekoa nik uste dut oso defentsa ona zentrotan, Bai Josef Adar eta baita Iñaki Pulladena, nik uste dut oso lan polite bai oain eta bai beste partidu gehienetan, Bai, esan Iñakik urteak daramatza asko jokatzen, baina Josefen kasuan agian posteko da baita, arazoak izan zituen sorbaldarekin eta leku hartu duela eta ongi dagoela ikustea taldearentzako jokalari garrantzitsua. Izan behar duelako beti, esperientzia handiko jokalaria eta... Bai, ez, Josef oso jokalari hona da. Ez do inorrek ez esango, ez? Bai honan ibili izan sub-23-en eta nik uste dut oso jokalari hona. Eta oso pozgarria da, pertsona bezala ere zelaitik kanpo oso pertsona hona da eta horrek ere gehiago posten zara, ez? Ongi dagoela ikustean, ez? Bai. Bai, jauna, posten gara. Eta 2 minutu lehen zati amaitzeko, 10 eta huts, eta behintzat zelai jabetza berreskuratu dugu. Bai, eta hor pitatu don zigor golpea da, nik lehenago esan dizutena. Lakatzailea ez da juten. Ez du alde egiten. Eta horrun, hori asko da naita ere egiten dute. Bai. Ez da rapatzen, Ez, eta depende ze arbitroan, batzutan pitatzen dizue, edo beste batzutan ez, bai. Permisiboa da, edo... Nik uste jokaldi hori dala zigor golpea bitatzeko. Zer azkenen joku ez uzten, eta... Hortxe, bitaldeak bultzaka, baloia beraiena da. Ea berreskuratzen dugun. Ez atzera da Arangurenek. Lin Leiterrek ostikoz, baloi hori gurea da. Asier korta. Ies egin dio. Baina atzera, Kori Simpsonentzat. Ostikoa Zelanda herritarrak, ostiko ona. Goazen presiora.
Ies egin di hori Leiterri. Alare. Eta bana. Bai. Bai, aurrera ez du lago baloiak egin, bai ez du harrapatu, baina... Arraroa Linklater bezalako jokalari batek olako akatxo bat egitea. Bai, egia esan lasai zegoen lekua zuen eta baloia oso zuzen zetorren, ez? Alare euria eta baloia bustita eta horrek ere ez du lagunduko, ez? Ez, baina alare olako jokalari prestatuta da ere edozein kondiziotako. Bai, esan nahi dut, honegatik bizi die tren bat balin bat atorre ere, ez da parez pare, baloia hartu egin behar, ez? Bai. Eta gaina posizio honekin. Hori da. Ergio, amelerako pres bitaldeak berriz. Mikel Aizpuru baloiarekin, eta Arauzko denbora bete zaigu lehen zati honetan. Nik uste azken jokaldi izango da. Bai, itxura hori du. Garrantzitsua puntuk lortzea jokaldi honetan. Lastima hor, ez dira ongi ulertu, edo ez du baloia nahi bezalatera. Asier Alvarez deulatek. Ongi ordiziarrak hor, baloi horre gure behar du, atzera Mikel Aizpurua. Dani Krolek, ostikoz. Rodriguezek, baloia. Ikaragarria Rodriguezek egin duen kalea. Jokaldia konpondua zuenean, baloia helduta zuen. Egia esan bai, gizagoa lurrean geratu da, eta ulertzekoa da, baina feeling guran dela ezin da horrelako despisterek izan. Bizkor baloia harrapatu, pase utxal hori harrapatu, eta erdiraino joan da gainera. Zure 22, olako akats bat eta gero ezin dezu baloie pasa. Olako situazio baten, baloie gorde, zutik mantendu eta apoia iritsi arte, baina ezin dezu olako pase bat. Bai, eta lehenago ostiko bat askatu dozein lekutara, ez da? Horrela atzera baloia bota baino, ez? Bai. Baina, bueno, guretzat ondo. Bai, guretzat ondo, bai, eta katxak mundu guztiak egiten ditu, eraz... Lehenengo zati gaina hola bukatzea. Oño, ederki eta ostiko erreza gainerak horirentzat. Espero sartzea. Espero dugu, hau kale egiten badugu ja. Bai, hori bai, gertutik zen, ederki Zelanda Berritarra, 3 puntu gehiago. Eta begira, 10 eta utxekoarekin ginen, eta konturatzen baziru delako 10 eta utxekoarekin jomo ginela, ez iker, bukara politia izan du, lentzatiak. Bai, alare behaien zelaien egon geha, eta nik uste dut, beste puntun bat sartu behar genuen, ez dakit 13, 15 edo 17, baina hobe 17-ekin. Zalantzarik ez, han Pordiziak aterako du baloia, Cory Simpsonek du esku artean. Eta aipatzen dizuna, bi taldek zelaien, eta arbitroa... Eta arbitroa bai. Etxe hon. Normalen lehen da bizikoa epaia izaten da beti, orduan beraren zai. Bota du baloia, Cory Simpsonek, ongi hor, Jusel Jadarrek harrapatu du, aukera Polian Pordiziaren txal, lurrera joan da, irundarra. Mikel Aizpuruak atzera, Dani Krolek lastima ies egin di hor baloi horrek, baina Cory Simpsonek harrapatu du. Buf, ze indarra duen muti honek. Baloia, Mikel Aizpuruak atzera, Dani Krolentzat, ongi Bogan Lomax, ongi utzi dio, lastima! Jauni alde egin dio baloi horrek, berreskuratu egin dute Getxoztarrak. Oso jokaldi ona, hor Boganek indona, pase hoi utxunera, eta pena, Jauner. Bai, lastima ies egin dio Zegar Marrari baloi horrek. Baina indartxu, hasian Pordizia eta posten gara, azkeneko denboraldian izan delako, ez? Bigarren zati hasierak une arriskutsu bat aldearentzat, ez? Bai, irregulartasun hori esan duguna, ez? Bai, pixa hori atxenalditik atera eta galduta harrapatu dituzte askotan, ez? Bai, batzutan galduta eta beste batzutan oso entxufau da. Ez daukedu termino medio. Hori da. Bueno, Amelerako presbitaldeak. 22 barrun. Arangurenek sartuko du eta aldaketarik egon alda, Iker? Gure talden ez. Gurean ez, baina getxon hor mutiloan ikusi dut, botzez jantzita kanpoan eta ez dakit. Eta Habana, berriz Melea irabazi dugu, oso errez, eta ateratzeako baloie Habana egin du. Ba, irudi Iñaki Puiadenak hor, minar duela, baina ez arazorik ez du. Eta garrantzitsua baloie berreskuratzea. Bai. Eta beti aipatzen duguna, psikologikoki balio handia duela horrek, ez? Aurrean duzun taldeari begira. Askotan oso politia da, etortzen dien fitxaketak eta Jano beha adibidez, esaten dutena, ez? No scrum, no win. Bai, ez bada Melea irabazten, partidu ere... Eta hori ikusten da, ez? Nik uste dut, Mele bat ondo irabazten duen taldea,
puntu asko dauzke partidira bazteko. Ba, hortxe Ordiziarrak ongi berriz ere. Richard Mogututiak atera du baloia, aurrera egin nahian Samoarra, aizatu dute ordea, lurrera joan da. Mikel Gartzia, Naparra orain aurrera egin nahian da bilena. Ongi Ordiziarrak, molbidez aurrera egin nahian. Pixkanak ari dira, metroak eta metroak, ongi Ordiziarrak hor. Baloia lurrera, Mikel Aizpurak aterako du. Berriro zigor golpea esan dizutunagatik. Ez direlako kendu. Hau da, jokaldi horretan, inziditzen ari direan nahita, ez? Getxokoak. Bai, baloie zailtasune izatea baloia ateratzen. Eta oso ondo eskatuta melea. Zigor golpetik dauzkezu lau posibilidade edo bat melea eskatu, makileta bota, tuxea bota edo bizkorratera. Orduan, nik uste ikusita tuxen ez gabiltzela oso ondo. Eta melean bai, ez? Aukera politia izan, eta oso gertu gaudela, ez? Aukera politia izan diteke bultzaka etxegu marran sartzeko, ez? Baina, zer gertatzen den? Nik uste dut, jarraitzen badute zigor golpe hau iten, laugarrengon ja, urrengoa, nik uste txartel hori bat ateratzeko garaia izango zala, bai. Behin baino gehiagotan egin dutelako dagoeneko jokaldi berdina. Ba, melerako prestatzen bitaldeak. Ale, mele! Neko hartzen. Ale, mele! Mikel Aizpuru baloiarekin. Epaiak baimena eman du. Hasi dira. Barrura baloia eta bultza egin behar dugu hor. Barruraino baloiarekin. Oso ongi Ordiziarrak, lastima. Eta zigor entxegua, bai. Zigor entxegua erabaki du. Darbi. Ba eskerrak, baloiaren bila joan dela Ordiziarra eta ies egin diolako, Ez, baina behar jokalari ejunda baloi bila, oaindik asierrek hankat hartzen zeukenen baloi. Horregatik pitatu du zigor entxegua, Ba, zigor entxegua. Hala ere, ze polite da nik ustea gure delantera. Hor aurrera egiten eta... Aurrera ino. Eta zen zaila den hori, ez? Baloian katertatik atera gabe, aurrera egin, metroak egin. Eta entxegua, ederki, 22 eta huts markagailuan. Eta garrantzitsue, entxegu honekin, laugarren entxegua ja. Hori da, bonusa ziurtatu dugu dagoeneko. Bai jauna, erasoko bonusa ziurtatua. Eta ongi hor, Dani Kroll. Konfiantza hartzeko balio dio Nostiko honek, 2 puntu gehiago, 24 eta huts jaun Andreok markagailuan, gaurkoan, Hanpo Ordizia eta Getxo artearen artean. Partida asko geratzen da oraindik, baina egia esan, lan asko egina dugu da honeko, Zeinek esango zon, Aurreko asteburuko partidu... Aurreko asteburuko partida eta geroz. Bai, alaren nik uste dut aurreko asteburuko partiduk erakutsi zizkigula bai gauza oso onak eta gauza ez hain onak. Hau da, markagailuaren haunditasun horrek ez zuela partidua nola joan zen erakusten erabat, ez? Hoi da. Ez, lehenengo zatie bukatu zen oso ondo, taldeare entxufauta eta Cisneros bezalako talde batei aguantatzen. Eta bigarren zatin, etxeko jende gintzon lan ikaragarri benetan. Eta, galdutzen markagailu horrekin, baina esanet ez dola reflejatzen benetan partide izana. Zer gertatu zen zelaian, ez? Ederki, ikusten dugu, Getxo arteak lehen bi aldaketak egingo ditula, 23 eta 19 sartuko dira. Ze ondo jaun. 23 Arri eta 19 Alvarez. Bueno, aipatzekoa jaunen partidu ere bai, ikaragarria, Eta egia esan, aspaldi ez du ikusi, gainera, poztekoa da, horre ikustea lan bikaina egiten. Bai, Santanderren txartel gorrien jasozon, eta 2 partidu sanzioro izitzaizkion, Barsakoa eta Cisnerosekoa. Eta gaina eskumuturre metagarpian hau uste, eta utxizola, bai. Eta, hotxe, ibili izan eskaiolakin, eta... Eta hortxe dugu, bai, jauna, berriz ere, zegar marra, egurra banatzen. Ostikoz, Hori Simpsonek, kanpora baloi hori, tuxa izango da. Eta gogoratu, 24 eta huts markagailuan, Hanpo Ordiziaren alde, eta hortxe aldaketak. Eta Labin da atera dena, eta bigarrena. Beili izango dugu? Ez, norro hori. Ea zenbak ikusten duen, ze nik ez dakit, 3 ez da. Bueno, nik uste garrantzitsua aipatzea... Tuxe atera dute.
Iepa, hor matotok epaia gandu iaia. Eta zenbaki ikusten dugun, gizon honi. Bata, Peterson, zelaia utzi duena. Eta bere ordez sartu dena, 23a Arri. Eta zelaian sartu da baita ere Alvarez, eta baloia berreskuratu du berriz defentsan. Ongi ordiziarrak egia esan partida fina egiten ari dira gaurkoan berriz ere. Eta nik uste garrantzitsua gaur aipatzea defentsan egiten nahi dalan lan. Bai. Gaurkoan egia esan nabarmentzekoa da eta garrantzitsua dena. Markagailuan islada izaten ari dira hori, ez? Azken gertatzen delako batzean, bai, defentsa lan hura egiten ari zara, baina ez duzu puntuak sartzen lortzen, ez? Bai, nik uste, adibidez, aipatzekoa dela, lau zigor golpe probakatu ditugula, retenido batik, eta hoi ez da edozin partiduan ikusten. Eta hoi behi dela islada, defensa honak, eragiten don... Lan hona egiten ari direla. Bai, oso. Erria ikusten dugu, Xapo aterako dela. Bai, lesionatuta ibili da Xapo, aste guztin zehar, uste eta aste harten ez zola entrenatu, eta horreko astene, bai, urtek pasatzen dihoz, eta... Bai alare. Entzuten badit. Bai, ez da, bai alare, beti dago prest, hau, zela ira sartu eta maila bikaina emateko gainera. Eta betxatzeko bagian jaunen ordez, aterako dela, ez? Bai, nik uste dut, bai. Hori izango litzateke aldaketa logikoa edo. Eta berriz ere hor melean ordiziarrak ikaragarri ondo bultze eginez, azkar atera dute. Hori jakinik Getxogoek, Asier Kortak, Kori Sinsoni, Ostiko Zonek zerura. Arazori gabe harrapatu du, Garatek baloia. Eraso agarritzen dute, baloia galdu dute hor oso ongi, Asier Kortak aurrera. Ea ez da sartzen. Oso ona. Ies egin du baloia horrek. Hoi, Ostikoi garrantzitsu zen, entxegun ez sartzen. Entxegun arran sartzen bada, beraiek anulatu eta 22koa. Atera dezaketelako. Bai, baina bueno, hor... 22ko irtera saiestu, ez? Eta bentsat tux bat eta antzaude, ez? Bai. Nik uste dut beraieko bain ostikatu ingo dutela baloie, eta ea guretzako dan tuxe 10 metro. Hori da. Bai, jaunegatik sartu da. Joander Korrende Xapo eta Txaloak Zegamarraretzat. Partida bikaina egin du, Jaun Perezek. Eta bada aldageletara. Ikusten dut, Imanol Aldanondo. Bai, Imanol Aldanondo ere, bai, badirudi motzez jarriko dela eta zelaira aterako dela baita ere. Bueno, lortu dute, helburua Getxokoek Ostikoz, baina, bueno, ez da urrunekin joan baloi hori. Garrantzitsu, Imanol bezalako etxeko jokalari bat jokatzen ikustea, ez? Eta esan hor egon ziren partidu batzuk, 13 moduan 15koan irtentzena, eta oso partidu finak egin zituen, ez? Bai, Imanol defentsan da oso ona, oso teknika ona dauke, eta berekin gaina gozada da jokatzen. Nik umetati damakitela berekin jokatzen, da una gozada. Defentsan segurtasun bat ematen dizu, jokalari askok ez daukeana. Ez, eta egia esan begira, aipatzen duzu jokalari gaztea, baina jokatu duenean oso paber bikaina egin duena, eta gaurkoan ziur ere erakutsiko digula, etorkizunean Anpordiziarentzat jokalari garrantzitsua izango dela. Bitaldeak hor burrukan baloiaren gatik, berain 22 barron, ongi Mikel Aizpuruak, Dani Kroll, Josef Jadarrentzat, lurrera Josef, baloi bila Mikel Aizpurua, Mikel Gartzia, metroak egiten, ongi laguntzara doaz hor, taldekideak, berriz ere jokoan atera garko da baloi hori. Pikango bidez aurrera egin nahian dabiltz, kolpe, Bogan Lomax oraingoan. Lurrera zalanda berritarra ere. Mikel Aizpurak oraingo honetan baloi ateratzea erabaki du. Dani Kroll, Kori Simpson, lastima, ies egin dio Mikel Aizpurari baloiak, lastima. Eta Getxoztarrentzat izango da baloi hori 11. minutuan gaude, 24 eta huts Anpordizia aurretik. Bigarren zatian gogoratu. Eta Koria berrez ere prest, tuxa ateratzeko. Leku hartuta daude taldeak tuxerako. Koriak aterako du.
Gertura, Matotok ez du harrapatu, Xapo gordea bai, baloi hori gurea da. Alvarez Deulate, aurrera egin nahian Asier, lurra joan da. Baloi bila Mikel Aizpurua, atzera Dani Krolentzat. Dani Krolek, Richard Moagututiari, lurrera, Samoarra. Orain, baloi ezabaldu. Bai, baloi hori mugitu behar da hortik, Mikel Aizpuruak, lastima, ies egin dio Joan Tudelari baloi horrek. Bizkorratera nahi izan du hor. Getxo arteak, aurrera, metroak egiten ari da. Getxoko jokalaria azkenean zela erdian harrapatu dute, lurrera bota. Linklaterrek, aldamenera. Eberetzi zenbaki Alvarez dugu, Labinen ordez atera dena. Arangurenek atzera, Linklater berriz. Ies egin dior, Garateri. Habana izan da, abantaia izango dugu, ez? Bai, nik uste abantaiarekin garela, ez? Lurrera, Mikel Aizpuruak, baloi atzera, Dani Krol. Ongi Australiarra, harrapatu dute azkenean lurrera jonda bera ere. Mikel Aizpuruak Asier Alvarez Deulateri, ongi ari dira Ordiziarra gaurkoan jokatzen. Bai defentsan eta baita erasoan ere. Modu ezberdinak bilatzen, metrak aurrera egiteko. Kolpez kolpe, baloia mugituz. Ia esan itxura ederra ematen ari dira gaurkoan Goirretarrak eta markagailuan islatzen da gainera 24 eta huts. 13. minutuan atzera baloia Dani Krolentzat, ongi Dani Krol ies egin du hor. Hor bi jokalari zituen dagoeneko zaila zen. Berriz ere baloia hartu eta aurrera egiten saiatu dira. Mikel Aizpurua baloiarekin, ez, Phil Hashford da. Lurrera joan da Zelanda berritarra. Ordiziarra dela ere, esan genezake dagoeneko. Lurrean, baloia, Mikel Aizpurua berriz, Dani Krol. Atzera Richard Mogututiarentzat, ea Samoarrak tartea bilatzen duen, harrapatu dute, izatu dute. Zaila da ordea Richard lurrera botatzea. Ongi hor Ordiziarrak, ederki Mikel Aizpurua. Baloi hori galtzea ekidinez. Richard Mogututia. Eta orain bai jokoa moztu du. Eta joño, oso itxura ona, Iker? Bai, nik uste taldek oso ondo egitura uta, baloi posesioa galdu gabe. Eta apoio gertu juten, ez? Partida askotan ikus ez deuna, Richard juten zala eta bakarri zijoan edozen jokalditan. Baina ez, ikusten dugu, edozen jokalari sartzen danen, berekideek berekin, apoian. Eta hori oso garrantzitsua. Eta hori oso garrantzitsua, bai jauna. Ergi, melea, izango da, ez? Bai, pitatu do pantalla. Pantalla gertatzen danen, ikusten danen nahi eta indezula edo zigor golpea pitatzen da eta bestela melea. Babi taldeak pres melerako. Arangurenek du baloia. 15. minutuan gaude. Politxe izango zen melea irabaztea. Bai. Ea zer gertatzea oso ongi Ordiziarrak. Ikararrizko indarrez egiten ari dira gaurkoan bultz. Baina, zer gertatu da hor, Iker? Ez dakit zergatik pitatu duen zigor golpean. Bueno. Pitatu do altxatzea. Xapo ikusi duen bezala, beratik... Betik gora bultze egitea. Baina ez dakit, nik uste... Bueno, kontu zigor golpea, kanpora bota dute. Eta beste aldaketa bat egongo da. Bai, beste bi aldaketa. Bat Anpordizen aldetik, besteak Getxo Artearen aldetik. Imanol Aldan ondo sartuko da. Eta nor irteko da? Nik uste Iñaki Pulla dena, ezta? Bai. Eta hogeia, Zabaia. Bai, Iñaki Pulla denak, izan dut zelaia. Eta Zabaiaren ordez. Txalok merezi ditu Iñaki. Bai, egiten duen lanagatik. 6 zenbakiagatik Lugares Zaresti. Abizen arreza esateko honek. Horiak atera dut uxa, ies egin dite hor, baina harrapatu dute azkenean. 23 zenbakia. Arri, lurrean baloia babesten ari zena, oso ongi Matoto. Ikaragarrizko lasterketa egiten ari da. Baloia azkenean askatu du. Eta begira, Ordiziarrak ondo leku hartuta, ez? Jokalari bizkor bat, karrera egiten ari zen, baina une batean, ez zuen tarterik, ez? Bai, ala ere... Hori da defentsa hon bat, ez? Bai, oain ea ondo egituratzen gehan, baina ala ere... Hor jokalari bat jutea jundan bezala... Utxune aurkitu do, eta oso jokalari hona da, baina ala ere... Baina, bueno, behintzat...
Bai. Hogeita bira iritsi aurretik ez, kontrolatua zegoen egoera ez. Bai. Richard ikusten dugu min hartuta. Bai, lurran dago. Bai, belaunekin ez da bil oso ondo, etorri zanetik. Beti eukido belaune minbera, bai, eta astentzeak ere ez da oso ondo ibili, belaune gora, belaune bera, eta... Bueno, orain arte ez da somatu behintzat, maila bikaina batera ari da. Nik uste dut ala ere 24 batekin eta ikusita... Nola dagoen partida ez, atxeen aldia batea positiboa litzatekela ez. Hala ere, zaila da, ze ikusita joantu dela ere ez da bilela... Eta bakarrik daukeu Iñaki Lario bankillon sartzeko orduan bitako bat aldatzea izango zen... Bai, aukera egin behar ez. Bai. Edo bestela ere nik uste dut Jon Barandiaran behare aldola jokatu irugarren bai, ez, agian postu aldatu eta Zamakola atera ez. Bai, horregatik nik uste dut bai Iñaki Lario Richarrengatik eta gero ere... Bai, aldaketa bat egongo da bai, baina Patxi Muller izango da zelaira aterako dena, pozen gara Patxi berriz ere zelaian ikusteaz. Eta gerra ematea. Eta gerra ematen dola. Beti ematen du gerra honek gainera. Baina, sorte txarra izan duen beste jokalari bat, lesiokin, min hartuta. Bai, ez du sekula lortu joku fase luzeak izatea, ez? Beti izan du zerbait, ez? Jokatzen hasi eta gustu hartzen hasten zenean, beti zerbait, ez? Bai. Ea horrengo honetan, aukera izaten duen. Denbora gehiagoz taldearen planetan sartzeko, gaitzatzen Mikel Aizpuraren gatik aterako dutela. Baina, ikusiko dugu, bi taldeak hor burrukan baloiaren gatik. Hala ere, aipatzekoa, Mikel egiten nahi dan partida. Bai, eta egia esan, azkeneko partidetan Iñakik jokatu izan duelako baita ere. Eta, egia esan aukera ederki baliatu du gaurkoan Mikel Aizpuruak. Nik uste, partidua dikon bezala garrantzitsua dela, behaiei utxen ustea. Punturik ez sartzeko, eta behintzet ensaioik ez sartzeko. Hortxe, jarraitzen dute saiatzen, getxokoak. Lindan baloiarekin, Garateri, egin Garateri baloiak, eta kanpora. Baina hortxe genuen Imanol Danondo, Asier Korta eta Kori. Ja, plakatzeko prest, bai. Hortxe da, Patxi Muller. Zela iragerturatzen, zaleak txistuka. Garateri. Ez da jokalari maitegia, ez? Ez. Zalen gatik. Ez. Arroputzan esaten den bezala, ez? Bai, beti bai hango partidutan eta hemengotan, holako jokalarik izan behar dira, ez? Bai, eta taldean dituzunen ongi etortzen dira gainera, beraz. Ziur berak ere lana fin egiten duela. Hortxe, Mikel Aizpurua, kanpora, Patxi Muller barrura. Eta oso partidu hona Mikelena, Bai, eta entxegu eta guzti gainera. Bai. Besarkada jasotzen ari da. Bai, denok zoriontzen, Mikel. Eta Melerako prest, bitartean zelaian bitaldeak, Patxi Mullerrak aterako du. Barrura baloia. Asier Alvarez Olate aurrera egin nahian, lurrera joan da, laguntzara taldekideak. Aterako dute baloi hori, zuzenean Kori Simpsonek ostikoa. Garateretza da baloi hori, zuzenean kanpora joan da. Bizkor atera nahi izan du Garatek. Windamek Linklaterri. Metroa egiten ari da Linklater, errezegiagian. Azkenean Asier Korta gainera bota zaio. Lurrera joan dira. Arangurenek baloi atera, Bostepakiarentzat, Zabalarentzat. Eta baloia lapurtuta defentsa. Baloia berreskuratu dugu, Kori Simpson baloiarekin. Segi eta zabaldu. Joantu delari utzi baloia, baina lurrera joan da. Bi taldeak burrukan. Patxi Mullerrek Dani Kroli. Dani Krolek Jon Barandiarani, lurrera joan da Lazkautarra. Atzera Patxi Mullerrek berriz, ostikoz orain. Ostikora da, kontuz, fil. Baiaz? Zera, baki du horrepaiak, hor galdu egin naiz, Jokoz kanpo. Bai, gure alde, defentsan indako zigor golpea. Hala ere nik uste, horrelako jokaldi hasieran moztu horrez ikusi da zer gertatzen den,
ze filtzi joan. Filtzi joan, aukera hon bat izan zitekenan Pordiziaren. Eta beraiek lortzen badute baloie, listo. Hori da. Abantaia ere gauza horietarako dago, ez? Bai. Hala ere, abantaian kriterioa, depende ze epaiek, bai. Bueno, 22. minutuan, bigarren zatiko, bigarren erdia sartzen ari gara, 24 eta huts jarraitzen du markagailuak, eta Pordiziaren lerroetan beste aldaketa egingo da. Jose Javier Malkorra, prest, Zegamarra, taldeko bigarren Zegamarra, zelaira sartzeko, Mikel Gartziaren gatik izango aldaketa ziurrenik. Eta ipatzekoa nik uste bi jokalari ikusten naizela oso ondo jokatzen. Azken aldin Mikel Gartzia oso partidu onak egiten. Bai, eta espero zan nivela ematen, nik uste dut, ez? Nik uste denok espero genula azkenen jokalari honek itea boom hori eta ikusten nahi da. Hala ere, azkenean, agian esperoetzen postu batean izan da, ez? Bai, hasieran etorri zanen, hirugarren bezala ematen zon, baina azkenean bi bezala eta paperro ikaina egiten. Bai. Hortxe, burruka, Pordizia, bosgarren Etxeguaren bila, pixkanaka, bai ongi ari dira, defendatzen, Getxoztarrak. Eta Etxegua, bosgarren Etxegua, 5 puntu gehiago, 29 eta huts, jarriko gara markagailuan. Ritxarrek sartu Etxegua. Ritxarren, Etxegua, Muago Tutiaren Etxegua. Eta aldaketa izango da, Getxoren, lerroetan baitare. 17 zenbakia. Sartuko da, Taina. Zer liteke? Toña. Ez dakit. Nik uste, gaur ikusten nahi den Richard, dala benetan espero genuen jokalarien. Ez dakit, partidu askotan oso intentsitate askokin jokatzen du, baina batzutan agresibidade puntu hori berotzea eramaten du, eta azkenen partidutan txartel horik ematea, eta baina ikusten dugunez, bai lehen hau Labinekin gertatu dana, eta jundala eta Linierra esan dio, eta esan dio, lasai, eta Labinei esku eman dio, eta altxatzen lagundu dio. Eta hemen berdina, dena bukatu da, separatu dute bestetatik, da jundala esku eman dio. Nik uste eta hau dala benetan nahi duen jokalarie, ez? Intensiade horrekin. Intensiade hori mantentzen duena, ez da, baina gero jokalde bukotakon mozten dakiena. Hoi da. Ederki, ostikoa, ea korik orain honetan asmatzen duen. Ez dio nahi bezala eman. Gaizki eman dio. Oso gaizki eman dio. Hori gertatzen da, oso beran ematen badiozu baldoiei, oso altu ateratzen da, baina ez dijo aurrera. 29 eta huts, eta aldaketa bikoitza. Jose Javier Malkorra zelaira, Mikel Gartzia kanpora, zaleak, Altamiraren atxaloak Mikel Gartziaren zat, eta aldaketa bikoitza. Getxoren lerroetan 17 eta 24 17 Toña eta 24 Etxeandia sartzen dira. Eta Iñaki Lario eta Ekaitz. Bai, lehen da bizia berretetzen dira Bosta, Zabala eta Aranguren. Atera dira eta aldaketa hiruko hitza egongo da orain Pordiziaren lerroetan. Bai, nik uste politia dala. Bai, eta aipatu zuen, 29 eta hutsegarekin jokalari deskantxaman bartzaile eta gaztein minutu bartzaizkie. Alde guztietatik jaso du horkorik, baina aurrera jarraitzen zuen ala ere. Eta zigor golpea. Bai, eta hor, nik uste ernegatzen hasiak direla Getxokoak, eta ea ez egun partida eskuetatik joaten. Esaten non bezala oso politia da, Kepa Zamakola, Iñaki Lario jokatzen ikustea, eta Ekaitz Zadaba, Makario, gure Makario. Oso jokalari ona eta pertsona bezala hobea oraindik. Orduan Naparra hau ere. Bai. Eta eskertzeko erabatea egiten duen lana eta honea etortzea ere zaila da behaientzat eta... Kanpotik etortzen dira, astero, entrenatu, lana egin behar da, edo ikasi, edo dona delakoa. Eta hala ere, die jendea oso ondo integratzen da talde, oso ondo. Uste dut, zela jauzitunak, Jon Barandiaran, Pau Aldomax, eta Joan Tudela. Esan dizuten bezala, Richard izango da gaurkoan, partia guztia jokatu bat. Hala ere, ateratzen dien hiru jokalarik, merezi dute txaloa. Bai, jauna, zaleak eskaintzen ari zaizkien txaloak. Partida bekaina egin dute hirurak, eta oraintxe beste hiru. Daude zelaian, beraien lekuan.
Patxi Mullerrek baloiatzera Asier Alvarez deulate, Richard Magututearentzat aurrera egin nahian Samoarra. Bida esaten una, Richard bestetan, bakarrik juten danen, ez doa inor, eta orain, lurrera junda eta lagunak ditu, ondoan dagoeneko, ez? Bai. Ba, 29 eta huts, eta Anpordiziarentzat ez da nahiko. Nik uste pasaden asteko 69 puntu horiek, ez? Min egin dutela, eta taldeak puntuak egin nahi dituela, ez? Entxegua berriz ere. Eta entxegua. Asier korta, hor zalatzea onda une batan, malkorrak edo kortak egin dozen entxegua. Baina, bizkorragoa izan da, Ordiziarra. Ez dakit gainera Jose Gaber iritsiko tezen baloi horretara. Eta ederki, 6. etxegoa eta esan duguna. Nik uste aurreko astekoa, naiz da aipatu duzun bezala agian markagailua etzen benetan, partidan ikusi genuena, markagailuak nik uste min egin zuela, ez? Eta gaur Anpordizeak ez duela nahikoa 29 punturekin, ez? Gehiago nahi du, ez? Bai, eta esan dizuten bezala lehen hau, partidu hola bukatzen bada oso garrantzitsua dela, behaiek utxen bukatzea. Nei iruditzen zait. Psikologikoki bai, taldeak behar du hori. Guretzat, bai. Erakusteko benetan defentsa oso nahin deula gaur, eta hortik gabiltzela puntu bateratzen. Defentsa bidez. Ergi, 5 puntu gehiago, markagailura ez dira igo oraindik, baina 34 eta huts, eta ostikoa sartzeko aukera, eta aldaketa bikoitza, Getxoren aldetik baita ere, 21 eta 30, Dominguez, 30, eta Gomendio Urrutia, 21. Hortxe ba, Kori Zintzo. Ba, hori bai, barrura joan da, 2 puntu gehiago, eta 36 eta huts markagailuan Anpordiziaren alde. 30. minutura iristen ari garenean, 10 minutu partida baitzeko, eta jaun eta jabe gaurkoan, Goierritarrak Altamiran. Aipatutako aldaketa bikoitza hor, Gomendio Urrutia Koriaren gati. Eta Dominguez, eta bai, ez, Garate. Ez da Garate. Zein irten da, ba? Ez du digusi beste irteten. Bai, handik atera da. Beste handik atera da. Bai, Bosniak. Hiru zenbakia, bai. Eta Joseba Miguelez ere ikusten dugu motzez jarrintzita, ez? Bai. Zelaira ateratzeko prest. Jokalari gaztea hau ere, hau zuek baino gaztegoa izango da, zuen adineko da baita ere. Bai. Joño, belaunaldi indartxo aterazarete orduan, ez? Bueno, ba, nik uste... Zurtetan jaiotakoak? 85. 85eko quinta? Bai. Joño. Bai, nik uste, baino ez gure quinta bakarrik, generalen oso lan nahi daiten kluben zehar... Arrobian, ez? Bai, baina bitxia da, 85eko oraintxe ze, 4 bat jokalari ditugu. Seinale hona da hori. Getxo, ere punturen bat lortu nahi du, Matoto ederki joan da, baina Ordizarren baloia arreskuratu dute. Eta oso ondo patxi hor, Bai, leku arriskutxoa baloia galtzeko, ateratzen dugun hortik. Oso ongi ostiko zor, baloia urrunduz. 31 minutura iristen ari gara, eta 36 eta huts gogoratu markagailuan. Entxegoaren bila, Getxoztarrak. Aurrera egin nahian, pixkanaka, Ordiziarrak azti. Eta bentajakin jokatzen, Getxo. Toñak ies egin du hor, badoa. Baina nik uste zigor golpea ondala hor. Bai, hortzer gertatu, hor jokoa geldi zegoen, ez? Ez ziren ari defenditzen. Eta entxegoa. Hor, arraro izan da hori, ez? Nik uste garbi pantalla bate ondala. Bai, baina Ordiziakoak jokatzari utzi diote horrune batean, ez? Edo? Bai, ez, nik uste denok espero zutela pantalla pitatzea. Nik uste oso garbia izan dela, bai. Baina epaileak pitatu arte.
Eta Dani Krole guzten du zelaia, errenka, min hartuta australiarra. Eta bere ordez hartu dena Joseba Migueles. Zatutakoa, gazte bat gehiago, 85-ko, belaunaldiko gazte bat gehiago zelaian. Ostiko zona. Ostikoa. Aurrera egin nahian getxokoak, partida amaitzen ari da, 8 minutu geratzen dira, 36-5 marka joan. Guindam zen aurrera egin nahian zebilena, Linklater orain, lurrera hau ere, baloi atera dute, aldamera mugitzen, amairu zenbakia, Bailey, ongi ari dira orain, getxokoak, Patxi Mullerreko 21 harrapatu nahi zuen, baina entxegua, sartu du gomendio Urrutiak, eta mundua goiti bera erortzen ari zaigu, 3 minutuan. Dut uste partidua arriskua jarriko denik inungo unetan, baina, joño, hau ere ezin liteke, ez, Iker? Ez, nik uste dut, ikusten nahi ginen taldea oso ondo defentsan, eta... Eta batean desagertu egin gara, ez? Bai. Ez, hauek ere ostiko egin gaur ez da biltzafin. Venga, equipo, venga! Eta ikusten dugu Jano... Eta 26 eta... Amabi. Zazpi minutu. Eta ikusten dugu Jano errenka, baina aldaketarik ez dago. Eta ez dakit... Bai, min hartuta dago Ego Afrikarra, Bai. Cory Simpson, Ison Jadarrentzat, partida kontroletik joan da. Edo zer gauza gertatu liteke mendik aurrera. Eta gogoratu oso garrantzitsua dela Lanpordiziarentzat, gaur getxok bonusik ez eramatea, Bai. Oso garrantzitsua da, Malkorra baloiarekin aurrera egin nahian. Nik uste segitu behar deula, baloi ez balin badaukeu, defensa gogorraiten. Cory Simpson, lastima baloi hori galdu egin dugu, getxok Haien abana berreskatu. izan da, ez? Kontu, jokaldi arriskutsua, eskerrako raztibilien Lanpordiziako jokalaria, eta baloi hori berreskuratu dugun. Hirugarren etxegua ikusteari ginelako. Batean beste partida bat ikusten hasi gara, kontroletik joan da era bat, alde batetik bestera dabiltz, edo zer gauza gertatu diteke. Eta Jano Kirchhoff atera eginda zelaitik, Bai, ezintzon gehiago, esan Bai, ez, min hartuta dago. Eta arro izan nahi du bat gutxe horrekin gaudela, ez? Bai. Aldaketarik ez dugu dagoeneko. Min hartu dugu Afrikarrak, badu aldageletara, eta bat gutxe horrekin geratu gara. Cory, baloiarekin, aurrera egin nahian. Lurrera Zelanda berritarra, eta Iker bukatu da dira aldan ezkarrena, Bai, nik uste partidoia erotzen hasita daola. Baina, bueno, holako partiduk ea kontrolatzen saiatzen gehan, 5 minutu geratzen die, baloi euki, lasai hartu. Hau izaten da, sartu dan jendea bankillotik, gogoa, ez? Azkenen gogoa, bai behaien aldetik eta bai gure aldetik. Ea berriro zigor golpea bitatzen duen, ze behaien plakatzeia ez da jun. Berri zera berdina egiten ari dira, ez? Bai. Dirudi ez. Aurrera egin nahian Ordiziarrak, 4 minutu, partida amaitzeko, 26 eta 12. Lanpordizia aurretik, getxoren aurkako derbi honetan. Richard aurrera egin nahian. Baloia zabaldu. Patxi Mullerrek baloia zabaldu du. Alda benera, Joseba Migueles, ies egin dio, Asier Kortari eta kanpora joan da baloia. Tuxa izango da. Getxo zarrentzat, Koriak aterako du, nola ez. Eta 3 minutu besterik ez dira geratzen partida amaitzeko. Baloia mugitzen saiatzen ari dira Bizkaitarrak. Tartetxoa bilatzeko.
beste bi entxegurekin bonusa eskuratuko lukete. Nik uste dut partido dijon bezala, espero behintzet, ez lortzea. Espero dezagun. Baina garbi dago beraien helburu hori izan behar dela. Bai. Zalantzari gabe. Nik uste oso urrun ikusten zutela eta batean minutu batean bi entxegu eginda. Aukera hori errealtzat hartu dutela eta horren bila doa. Zalare bat ere fin ez da bil taldea ere. Nik uste partida, aipatu zuen bezala, erotu egin dela eta bi aldetatik gainera, ez? Bai, eta guri ez zaigu komeni partidu ero bat. Momentu honetan... Bez, gehien bat orain arte, partidan egiten ari ginen gauzarik aurrena, ordena eta estrategia mantentzea zenean, ez? Bai, ala ere normala da, bankillon... Aldaketa asko batera eta normala da pixka bat taldekoa bilatu behar izatea. Eta inditugun aldaketak ere, sartu den jendea, gazte jendea, jokatzeko gogo askokin, eta bueno... Eta hori ere bada, izu, bai. Eta garbiago aldaketa horiek egiten direla, bain zuzen 36 eta gutxo gaztelako, eta gauza gertatzea posible delako, ez? Hori da. Bai, jauna, etxekoek minutuak hartu behar dituzte, jokalari hauek izango bai dira, etorkizunean, Portiziaren kamisetara emango dutenak. Hortxe, Patxi Muller baloia sartuz, Richard Magututeak, Mullerrentzat, Mullerrek Simpsonek Imanol Aldan ondori, Imanol aurrera egin nahian, harrapatu dute, lurrera joan da Izaldarra, Richard Magututea zuzenean berak aurrera egitea jarrait erabaki du, lurrera joan da Samoarra, Ekaitz Sadaba, ies egin di baloiak, Patxi Muller. Ze ondo Patxi horre, beti oso ondo aguantatzen do zutik. Lurrera joan gabe, ez? Bai, laguntzarik ez daukenen, beti zutik mantetzen oso teknika hona dauke. Moztu jokoak epaia jokoa, eta joño, jendea etxera joaten hasi da. Ez dakit, ez dute... Uste zer gehiago ikusiko dugunik, minutu bat, falta da partida baitzeko, 36 eta 12, Portizi aurretik, derbi honetan, Euskal derbi honetan. Hala ere, berri honak, gehienak, baina txarrak ere bai, Jano min hartu du, Joan min hartuta. Bai, bueno, nik uste min hartuta baino, ja nekez, temporada gorputzak bale esaten du, ez? Bai, ez, temporada guztin zehar asko jokatzen duen jendea da, eta bueno, gorputza iristen da momentu bat esaten dizuna, jazta, honea arte iritsi naiz. Nik hona arte egin dut, orain baken utzi nauzu. Partia bukatzen ari zaigu, 40 minutura iristen ari gara, 26 eta 12, Melea, Matotok atera du, hau etxegoaren bila doa, baina Ordizarrak berriz ere leku hartu dute zelaian, eta zail izango dute Getxozarrek bi entxegu gehiago lortzea. 40 minutua oraintxe, amaitu da Arauzko denbora. Ze oso hor, Imanol dan ondo, Lehen esan bezala. Aipatu duzu, defentsan, ez? Defentsan, segurtasun ikaragarri ematen du jokalari bada, eta oso ondo. Ba, egia esan, ez da denbora galtzean dirik izan, beraz ez dut uste gehiagin luzatu beharko lukenik, ez? Ez, nik uste eta azken jokaldia. Azken jokaldia izango dela, ez? Bai. Jende armaitatik ies egiten jarraitzen du. Tuxe atera dute Ordiziarrek. Eta partziala, ez? Partziala, bai. Partziala adierazi du epaiak. Partida horrela bukatu ezkero, 5 puntu izango lirateke, Ordiziarrentzat, eta horrek esan nahi duena da. Ba, atzekoak gehien bat getxo zegoelako hor, 5 puntu urrunago izango ditugula. Eta beste partidan zer gertatu duen, ez? Helburua Gernika harrapatzea izan behar delako, ez? Bai, nik uste dut, baietz. Behintzet, bekoa alde batera ustea, ez? Azkenen 7. postutik 11. 4-5 puntuko diferentzia zeon, jornada ontarte, eta bueno, Kontuz hor Guindamek baloi harrapatu eta badoa, harrapatu dute ordea. Berriro Imanolek. Berriro ere Imanol, lasti hor, eraso jokaldi hori moztuz. Ongi Ordiziarrak, baloi hori berreskuratu dugu. Patxi Mullerrek atzera, Asier Kortari. Ordiziarra hor borrokan, baina lurrera joan da. Azken jokaldia behar du honek, 40 minutu aspaldi bete da. 36 eta 12 markagailuan Ordiziarrentzat.
Atzera, Joseba Miguelezek, ongi, magotutiari, eta hortxe ba, Zelanda berriko gazela, Phil Hashford, ederki, Habana pitatu diote? Bai. Eta amaitu da partida, 36-12, eta bueno, esan duguna, nik uste gaurkoan ondorio guztia positiboak behar dutela, ez?